Etorkizuneko Pelaioenea eraikitzen prozesua 2020ko irailean abiatu genuen. Prozesuan zehar lanerako bi gune nagusi izan ditugu, emakumeen gogoetagunea eta auzotarren gogoetagunea. Gune hauetan, etorkizuneko Pelaioenean bizikide izango diren bi ekimenen oinarriak landu ditugu. Emakumeen etxea eta Kale Sartarren auzo ekipamendua. Esperientzia izan du da, ni nire buruan banitun alde batetikan lujo bat iruditzen zitzaidan proiektua. Ze, batetik, udaletxea prest. Bestetik, subentzioa, zuen profesional bezala, hau dana aurrera eramateko, gidatzeko. Bestetik, inbertsio bat, etxe hau eraikitzeko. Eta bainatik zer eta alkatia mailan aldemenean lana fin egiten. Iruditzen zitzaidan lujo. Eta nola jundan lana oso ondo. Zuek eraman dituzue, pausuak markatu dituzue, baina gu lantaldetan aritu geha fin goztile betetan hor lanean, eta egia da, horra, gero agertuko ditugun eroko guztik gure gandik ateratakoak dira. Beraz, zoruntar, emakumeen gandik ateratakoak dira. Lehenengo momentutik konfiantza giro bat jarri duzuela. Ni sentitu naiz, gustora eta aske. Pandemia garaia izan da, eta egia zan oso garai berezia izan da, eta tristea, askotan, baina gogoetagunea zertzen ditzanean konturatzen ditzan atxalde osoan ez zen dela pandemiai buruz hitz egiten. Eta hori arnasgune bat zen, azkenean hitz egiten ari ginen, gero bizitza berri bat dagoela, eta bai konturatu behar pandemian, eta baita ere proiektu honekin bat egiten dut elkarzaintzaren gaia, zer garrantzitsua den elkarzaintzea, eta ze aukera daukagu. Aukera bat dela, hau. Bai handik ateratzen nintzen, nekatu zabai zeren gogorra izan da, baina bai oso piztuta, badago, zer egila, etorkizuna, eta batez ere, zer garrantzitsua da gure etxe ondoan ikitzea, ondoan hementxe bizi gara. Asko eman dit. Lo estoy haciendo con muchísima ilusión, con un fervor enorme, porque me siento útil, me siento que puedo aportar, me siento que soy una de Surventaja, ¿no? Una Surventaja más. He conocido el socializar en un espacio para poder conocernos, para poder estar, para poder liberar tensiones, para empoderarnos, como bien dice, un espacio que vamos a tener para hacer cosas muy feministas, y eso me ha hecho una gran ilusión y lo estoy haciendo con el mayor amor. Esperientzia oso ona izan da. Hasieran onartu behar dut beldur handia neukala, bi proiektuak uztartzeko. Alde batetik bizilaguna naizelako, eta gero beste aldetik emakumeen etxearen bultzatzaile edo ez dakit nola esan. Hor neolako ere, bi prozesu, ikusten ditu nian bi prozesuak, bi talde erabat ezberdinak esaten dugu. Nola behar dugu, deno batera egoteko eraikin batean, Eta nolatuko genuen, bakoitzak bere espazioa, gu bakarrik egon nahi dugu edo bakarrik egon nahi dugu gurian, horrekin onartu behar dut, hasieran arguditasuna sentitu nula eta eroso momentu batzuetan ez dutela. Oso eroso, baina, gero pizkanaka ikusi nonean prozesutan parte hartzen eta bitaldekin egoten, ez dakit, ilusioa edo berreskuratu nu, eta ikusi dut, posible izango zala, eta bukaeran, ikusi dut benetan, ilusioa badagoela dinen artean, gogua lan daiteko, eta horrekin, dana esaten da, orduan, ilusio handia, eta orduan esperientzia onartu behar dut oso ona, aukera eman didalako ere jendearekin egoteko, eta proiektua parte hartzeko.
Parte hartze prozesu hau esperientzia oso aberasgarria izan da. Azkenen behar bat zeon auzoan, denok ikuste genuen behar bat eta behar honen ingurun auzotar guztik elkartu geha, generazio ezberdinak elkartu geha, ideak konpartitu ditugu. Bai, azkenen izan da gure artean elkartzeko eta pina bat iteko aukera handi bat. Eta azkenen astero edo bi astetik egin puntatze horrekin digu auzotar bezala indartu. Eta, hain ikusten da hemen eraikin honen azpin, poza emateu bestera batea behiratzen zaio edo bestera batea ikusteu. Eta pertsonalki nahi esperientzi oso aberasgarria intzait, eta uste auzotar guztiri antzeko sentimentua dakaula. Nik nire aldetik ezer baino lehen eskerrak eman nahi dizkiet prozesu honetan parte hartu duten, bai emakumei eta auzotarrei, eta batez ere bai emakumeen etxea zein auzo ekipamendua uztartzeko bi proiektuak elkartopatzeko erakutsi duten eskuzabaltasunagatik eta baita ere prozesu honekiko eta proiektu honekiko erakutsi duten konpromisoagatik. Gaina nik esango nuke pandemia egoera honetan geroz eta zentzu gehiago hartzen dutela halako proiektuek. Zer egiten dugu elkarzaintzarako garaiak direla, lan solidarioko garaiak direla, komunitatearen garaia dela, eta justu esango nuke halako proiektuen helburua horixe dela, komunitatea sortzea, komunitatea eraikitzea eta batez ere elkarzaintzea helburu duten komunitateak. Eta proiektu hau bete-betean erantzuten dio helburu. Orain udaletik batez ere bide administratibo urbanistikoari ekingo diogu. Prozesu honek proiektu arkitektoniko bat utzi du eta gu proiektu hori hartu eta exekuzio proiektu bat osatuko dugu eta behin exekuzio proiektu hori osatuta obrak lizitatuko genituzke. Dana ondo biden, nahiko genuke udazken aldera horrekin hasi. Gaur-gaurkoz ezin dezakete esan zenbat iraungo duten obrek, baina kalkulatzen dugu urtebete inguru izango dela. Eta hitz egiten ari gea, gutxi gora bera, 1,5 milioi bateko inbertsioa izango dela, Pelaionea zaharberritza eta Pelaionea proiektu hauen aterpe bihurtzea. Eta egia da, pandemia testuinguru honetan, udal honen testuinguru ekonomikoa zaildu indala, baina esan behar dut, erabateko konpromisoa daukagula proiektu honekin.